Laguna denez, erreza da bera aurkeztea. Pertsona leiala da, entzuten dakiena, egiten be badaki, ez bakarrik entzuten. Gauza barrien aurrean kuriosidadea dau, eta nik uste dut horretxegatik erraz entzungo dituela, eta jarraitu ebai kultura sektoretik etorriko jakosan erantzunak. Gogoan dut anekdota bat. Berak kontatzen eustan, aspaldi, bere amama euskaldun elebakarra zela, euskaldun utza, ez eutzen ulertzen ez amamak berari eta ez berak amamari, eta oso gazte erabaki eban euskaraz ikasiko ebala, eta bai ikasi be, oso ondo egiten da euskaraz. Eta hori sekulako meritua da, eta horrek atzean daukan personalidadea be erakusten da. Egin beharko lukena gure kultura, euskal kultura eta laur horietan, berak ondo egiten daki, baina bueno, aholkua nik emango diot baita ere, ez da. Entzun zala kulturako jendea eta kultura politika egiten duen jendea, hizkuntza politika egiten duen jendea, ze ikasteko aukera eukiko du eta lagun asko egiteko aukera eukiko du. Bilbori begira pentsatu, eta baita ere pentsatu Bilbo dala bizkaitar guztion hiriburua. Eta Bilbok Bizkaira begira jarri behar duenez, ba, Bilbon hasi eta Bizkai osoa begiratu.